inoiz egin dudan kontzerturik jendetsuena egin dudala nesken ere azkeneko 30 urtetan, ez? Zuentzat urte berria, menuta berria, marzoaren okeita papada jaina usia. 21 de marzo de 2013, celebración del Newroz en Diyarbakir, en Kurdistán. Jende guztia nola erantzun zigun eta nola hartu gintuen benetan zirraragarria izan zen. Se cumplen 30 años desde que Fermín Muguruza comenzara en la música y eso es precisamente lo que celebra la gira internacional No More Tour 2013. Enkontruen urteak izan dira, ez? Jendearekin elkar banatu musika, pentsamenduak, emozioak. Hey azoka, eguna dugu gaur. Hori izan da, ez? Azkeneko 30 urteetan egin izan dudana musikaren bidez eta benetan izan dezaket zoragarria izan dela. Euskal Herria, Katalunia, Galizia, Europa, Sudamérica, América del Norte, Japón e incluso Australia van a convertirse en escenario de la gira de Fermín Muguruza contra Kantxa. Lehenagotikan ere bai ibilitako toki askotatik ba berriz ere pasatu behar genula, ez? Baina egia da inoiz baina presio gehiago egin behar dela baita ere toki gehiagotara llegatzeko, arriesgatzeko adibidez Usindei bezalakoa. Eta azkenean oso konzentratuta bada ere, 5 hilabetetan egingo dugula dena, ba nik uste dut oso gira polita eta izugarria dela, ez? Beti esaten duan bezala gainera, ba, euskaraz abesten duen pertsona batentzat izugarria dela hori dena egin ahal izatea. Tras 6 años involucrado en proyectos audiovisuales, Muguruza ha vuelto a los escenarios para escenificar el álbum de una vida dedicada a la música. Ibilbidea hor dago, ez da bakarrik bakarlari gisa, baizik eta kortaturen garaitikan, ez? 83an, bai, lehenengo kantua konposatu nuenetik, eta gero baita ere prozesu hori baita ere, ez? Ba, hizkuntza aldaketare bai, gaztelaniatik pasatzera euskerara, gehi estiloak gero eta anitzagoak, beti egotea gauza bilatzen. Eta irekita egotea, ba, beti ateratzen gauza berrietara, edo baita ere zergatik ez, ez? Zaharrenetara ere bai. Hori izan da pizkat nire ibilbidearen ardatzak, ez? Esango nuke. Nik uste dut ikutu propio azkenean ba, eman dio dela, ez? Beti onartu izan ditut nire eraginak, nondik edan dudan, nondik hartu ditudan erreferentziak. Eta guzti horiekin batera ba, zerbait propio sortu dudala eta ba, hola, marka bat eta nik egiten duen zerbait ba, identifikatu egiten dela, ez? Fermín Muguruzak egindako zerbait dela. Fermín Muguruza acaba de publicar un disco que recoge el resumen del camino en solitario que emprendió en 1999. Mira, esa no existe en etiquetas. Urrun kantuak egon behar du, Mapuche kantuak Manutxarekin egin kantua egon behar du, Neuroz ere bai egon behar du, Da Manifesten diskotikan ba, bere bar adibidez kantuak bai egon behar du, Zep da taldearekin egin lako kolaborazioa, orduan horretik Radar FM, batez ere baita ere behiratu dudalako berize kolaborazioak egin ziren disko guztietan. 18 temas en total, 2 de ellos un nuevo remix de Balazalak y Zuloat Riot, nunca antes publicados. La banda Contra Kantxa, creada junto con Mikel Chopeitia, Fino, Jontrón, Lombi, Zigor DZ, Óscar Benas, Xavi Solano y Víctor Navarrete, ha vuelto a subir al escenario las canciones más significativas de los más de 20 discos del Deirun. Nik uste dut disko bakoitzak daukala bere testu ingurua gainera, ez? Eta oso zaila dela testu inguru horretatik ateratzea. Niretzako beti txertatuta gelditzen da noiz konposatu nuen kantu hori. Mapucheak, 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 erra mapucheak. Eta nabaritzen da nik uste dut, ez? Bai ahotsaren timbrean, bai
kantuen komposizioetan, nola, Brigadista Sound System komposatu izan zen 1989an, ez bakarrik egiten dituan kronika, ez, letretan edorola bizik, eta segertatu zer, eta ni nire egoera nolakoa izan zen urte horretan. Zenbait salaketa egiten nituenak duela zenbait urte oraindikan gaur egun berdin jarraitzea. Hori penagarria da. Musika bezala ordea mantentzea hori ez, gazte, kantu guzti horiek hori zoragarria da. Todas ellas vuelven a sonar en directo en la fiesta de aniversario con la que recorre el mundo hasta el 31 de agosto. Recién llegado de Palestina, Fermín Muguruza contra Cancha toca en casa esta semana. El viernes en Durango y el sábado, el día de su cumpleaños, en el Café Antzokia de Bilbao. No More Tour 2013.